Kaixo lagunok! Gaur, janztera deituriko liburua irakurriko dugu. Janzten ikasten zaudetenontzat aproposa izango da. Espero dut gustoko izatea. Aurrera! Jantziko alzara, kokodrilo txiki? Bai, aitatxo, pijama erantzi eta prakak janztera noa. Etzal zaizu ezera astu, lastana? Galtxontxilloak! Horren beste arropartean, krokodilo txikik ez ditu ikusi ere egin. Jantziko alzara, kanguro txiki? Bai, amatxo, baina bakarrik jantziko naiz. Primeran, lehenengo burua, gero besoak. Kanguro txikik bakarrik jantzi du elastikoa, baina ene bada etiketa aurrean geratu da. Jantziko alzara, tximino txiki? Ez dakit janzten, aitatxo. Ez da erraza prakak janztea. Lagunduko dizut nik. Tximino txikik hanka bat sartu du. Gero bestea... Epa! Aitatxok botoia lotu dio. Jantziko alzara, hart txiki? Praka motzak jantzi nahi ditut. Praka horiek ondo geratzen zaizkizu, lastana. Baina, oztu egingo zara gaur jasten badituzu. Hartz txikik petodun prakak jantzi ditu azkenean. Orain, jertzea aukeratu beharko du. Jantziko alzara, katu txiki? Jantzi naiz, aitatxo. Oinetakoak ere jantzita ditut. Katu txiki, ez da erreza izango horrela ibiltzea. Okerreko oinetan jantzi dituzu zapatak. Aitak katu txikiri oinetakoak jartzen lagundu eta lokarriekin begizta bat egin dio. Denok prest? Orain, jantzi berokia eta bufanda. Egunari ekiteko prest gaude. Nik aitatxoren berokia jantzi dut gaur. Eta hala basan, edo ez basan, zar dadila kalabasan, eta atera dadila gure herriko plazan. Espero dut, hurrengoan gehiago disfrutatzea. Musu txorraldoia guztioi!